nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. 10 bat. Bai, kontzertuek pasada bat izan direz. Talde, vamos, super talde hona. La Chama. Literalmente urreko egunean izartu nintzen da, eneukan ahotzik. Osea, nigal, egiten zure barre, egun oso barre egiten porque no tenía voz. Ondo, kantxota, baina ondo gustora egun hauetan. Bai, nondik etorri zarete? Ugaltik. Gure lehen galdia da eta oso ondo, osea, 10 bat. Kanpinean eta kontzertutan bebai oso ondo. Nabaritzen da asko pentsatuta dagoela eta oso ondo antolatuta dago. Bolondres pilo bat, Hori. eta bai, oso ondo. Bai. Nago afonika, pixka bat. Eske abestu dut pilo bat. Bai, Pilo bat. Super ondo. valorazio... 10 bat, beti 10 bat. Oso ona. Gente antolakuntzan ondan jenteak oso ondo dira. Venía a pasar el día. A pasar el día y a llevarnos bártulos. Vaya. Ongi, Muy ¿eh? bien. No, sí, que se la han pasado muy bien, sí. Tienen una cobertura en el pueblo bastante buena. En Berriozar tienen, entre todas y todos, se cuidan mogollón y la verdad que con mucha tranquilidad. Dena super ondo. Oso ondo prestatua eta oso ondo pentsatua. Moi ben, a verdad que estou disfrutando moito do festival ainda sigue, que ainda queda algún concerto moi no pobo ahora, disfrutalo, no cambio moi ben, nos festivais moi ben, e iso que vin só, pero coñecen moita xente estupenda, de aquí, de fora, todos lados, maravilloso. Torchu é un referente e nunca viñera, sabendo que era a última edición, quería vir, foi unha decisión moi atinada, a organización, a verdad que moi ben, notas a implicación moitísimo da xente, que é unha cousa que noutros sitios non pasa, e aquí a verdad que é increíble, chapó por a xente, como se involucra, como apoia ao festival, e a xente que ven de fora, calquera cousa están contigo, apoiante, é estupendo. Batera biterdi gara. Bat, bi, lau, zortzi, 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 bat, bi, lau, zortzi. Iparjaletik, ni txasutik, eta ni xalatik. Kristora izan da, leraldia guretzat. Animalekoa bai. Maitatu gu bai zinez. Gainera, kontzertu batzu ez zintu batzutan ez dira etortzen Iparjaldera, talde batzu, eta hor aukera izan da gurentzat haien ikustera, eta plazer bat izan da hori. Mariga, kerraldea. Orokorrean ondo. Primeran ez da. Potente baina ona. Akanparekuko zarata gauez izan da nahikotxo ostieneko potentea, Nik uste txuleria joder roberena izan dela. Bai. Txuleria joder. Dudarik gabe. Dudarik gabe, estamos ahí. Gabe. Thatchers. Mostatxers. Deskontrol. Zuk heldu bat, nik beste bat. Erki. Bai, oso ambiente ona. Oso ondo pentsatua. Ikustea lan asko da hola atzetikan. Bueno, batzuk etorri ginen ja aurretik lan egitera, guztia prestatzera eta algen guztia egitera, eta landa lan egon gara egunero. Baina ondo, posi, gainera guztia oso ondo atera da, txanda pila etorri dira, ez dira faltatu, oso garrantzitsua eta oso posi gaude, egia esan. Antolakuntza eta kristona eta giroa ere superpolita. Osea, dantzatzea eroak egongo bagina bezala. En plan, ha habido momentos de desfase y desfogue natural ahí. Gu berez iruñarra gara, baina iparraldean bizi gara Bidarten. Ederki, egia esan giro bikaina, jende ona zinguraturik eta batez ere hori elkartasun handia eta giro paregabea. Egon gara iparraldeko lagunekin, elkartu ditugu Iruñakoekin, elkartu gara Bizkaitarrekin, eta nik uste parada polita dela denok ezagutzeko elkar, hitz egiteko bakoitzak bere euskalkian eta saiatzeko komunikatzen denon artean. Eta Bizkaitarrek ikasi dute batuaren garrantzia, eta Bizkaia ez dela, hor mundua ez dela bukatzenan. Bai, eta gainera beti jaten digute guri baugula eskuara ezberdina. Batzuek maite dute, batzuek ez dute ulertzen, batzuek hori ere da gure indaja hori da. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara. Oso ondo. Gainera lehenengo aldia, azkena, baina superondo. Bai, egia esan superondo pasatu. Genuke, baina ezin danek, bueno. Aprobetxatu dugu topera. Elkarlana adibidez, nabaritzen da beste leku batxeten ez dela lan gertatzen orduan. eta hainbeste jende egon arren, elkarren gandik eduki dugun respetua eta hori dana.
Jo, baina azkenean horako festival bat egitea hain handia herri txiki batean eta nola gestionatu dute guztia, espazioak eta harrigarria. Eta txandalarien adibidez, bebai oso zaila da antolatzeko, azkenean direnez hainbeste eta hainbeste ordu eta hainbeste egun oso organizazio ona egon da alde horretatik. Aluzinatu dudana da gehien bat pantailak daudela, eta guk adibidez EHZ-etan eta ez zaigu iristen pantailak eukitzeko aukera hori, eta dena ederki, oso ongi prestatua, oso karratua dena, behar bezala, hasi que konten. Karratua, zu sartzen zara hemendik, ateratzen zara hemendik, kokatzen zara hemen, gaude ohituta antolakuntza horri eta... Oso ondo antolatute, meno jauzen zenien aplikazioa eta egon behar ziren hor kristona kola bat iten. Google, de hecho, galdu gendun alaitxe eta maider, hor kola iten. Gauzak ekartzeko nahatara, zatiru zian zen, claro, pixuara matema duzu, kostatzen da. Datu behela izena, baina mendik aurrera aske rock edo ekitaldia egingo dela. Aurra posu bat da eta mendik aurrera baiango gara, baina aske rock jaialdi. Albiste ederra, nire ustez ere bazen garaia 30 urtez geroztik egoera pixkat aldatzen joateko, guan izango gara eta parte hartzen saiatuko gara beti bezala. Bai, noski Iruñekoak izan da. Biziki kontent, jakita bat dela beste bat. Gero, plazek batekin etorriko gira begitzea. Bai, anengo gara. Dudai gabe hortzen. Zukeldu bat, nik beste bat, oraina bilatzeko bagara lau, nahi beste gau. Nik eta behin eskerrak ematea Lakuntzako herriari, udalari eta herritarriei oso ondo portatu direlako, langilei mila eskerrak ere oso sentikorra izan da, azkenekoa izan delako, batzuk bukatu dute, eta gaur izan da beraien azkeneko eguna, eta horregon gara guztion negarrez ekitaldiaren ondoren, eta oso polita izan da guztia. Eta badakigu hain gabe ezingo zela dena ondiatera. Eskerrik asko benetan, Txuleria Joderrari hori horrelako harrera emoteagatik, oso gustora egon gara, artista moduan, eta giroa gure kontzertuan eta gure egunean desente izan dela eta zaintza izan dela marrekoa.